da katxarro bat sukaldaritzan erabiltzen dena, batez ere sukaldaritza profesionalean, zubid edo utxean edo albazio sukaldatzeko edo janaria prestatzeko. Bueno, al final esta cocina sous-vid, que es al vacío, sería del francés, bien el francés, que sería a baja temperatura, es una técnica que utilizan los cocineros en tres estrellas y demás, ¿no? O sea, alta cocina. Katxarrore bi funtzio dauzke. Funtzio bat da, likido bat berotzea temperatura bateaino, eta beste bat da, ontziaren barruan dago likido guztiak temperatura berdina ukitzea. Azkenean da, elementu basikoak hartu, elementu normalizatuak hartu, eta edonork edonon egiteko elementu oso sencilloak hartu eta montatu, ez? Hemos hecho un sous-vid con un cubertero de Ikea, eta gero bi pieza imprimatu, diseinu ezberdinekin, azkenean, bueno, eta, bueno, ba, bi pieza horiekin elementu guztiak osartu, tokia ondo aprobetxatu, eta listo. Behar izan ditugun jakiturak eta remintak izan dira oso simpleak, ez da zer berezirik jakin behar. Por ejemplo, temperatura ondo regulatzeko ikusi gendun oso azkar, ba, termostato simple batek ezuela balio, zeren temperatura igotzen da eta jaisten da. Bueno, PID oso elemento komerziala eta ezaguna da, eta, bueno, karakteristika teknika simple batzuk ezagututa, azkenean konektatzen dezu bai motore bat, rele, sonda, interruptorea, argitxo bat, eta oso pertsona edo son jakitura simple bat elektrizidadea, ba, egin dezake olako montaje bat, ez?